Erabaki dut egitea Moodleen galdetegi bat. Hemen ikus dezakezuen bezala. Hau da nire Moodlea, nire kurtsoko Moodlea. Nik ematen dut gestión de productos y promociones en el punto de venta, hemen ikus daiteken bezala. Eta Moodlea da herramienta bat asko gustatzen zaidala erabiltzea, ze denetarik dauka, jokuak, eskegi daiteke, gaiak ere eskegi daitezke, eta ebaluatzeko asko gustatzen zaidan formatoa da galdetegia. Ze hemen ikusten duzuen bezala, gaia amaitzen denean ikusteko zen izan den ikasleen progresua oso interesgarria da. Eta gainera, badauka beste plataforma batzuk ez daukatena, dala hemen ikus daitekela labur bilduta ikasle guztien zein den progresua, ezta? Notak egin duten ala ez, eta baita ere aztarna digitala jarraitzeko, oso interesgarria da, ez? Adibidez, Kahoot edo beste joku batzuk ondo daude, eta bai gustatzen zait erabiltzea komplementu moduan, hasieran batez ere igual ebaluatzeko zen badakiten ala ez, baina gero zaila da jarraipena egitea, ze daukazu beste plataforma batean, ez? Horregatik gustatzen zait Moodleen dana jasota gelditzen delako. Bai, galdetegiak edo baita jarritako ariketak edo dana alakoa, ze zuzenean ere zuzendu daitezke. Orduan, orain kasu, laugarren unitatea ondino daukate bete gabe, eta hau egingo dut, hemen galdetegi bat, ez? Hemen daude bi PowerPoint non kontzeptuak lantzen ditugun, eta honen ostean galdetegi bat sartzea pentsatu dut. Orduan, horretarako pentsatu dudana da ChatGPT erabiltzea. Zergatik ChatGPT? Orain arte, Moodlerako behar dudan formatua egiten didalako, beste batzuren bat probatu dut eta ez du ondo egiten formatua, horregatik hartu dut ChatGPT. Orduan, egin diot hemen prompta, esan diot maizu lanbide heziketako maizuko rola hartzea, zein dan moduloa, eta esan diote nahi dudala egitea galdetegi bat, 25 galderekin, test galderak 4 erantzunekin. Esan dio lehenago egiteko testa, galdetegia erantzunekin, eta hori gero kopiatuko dut eta Word batean pegatuko dut ni galdetegia aukitzeko, eta gero esango diot egiteko Moodlerako behar dudan formatoa. Eta horrela nik ere galdetegia badaukat, eta gero emango dit artxibo bat Moodlena eskegi dezakedana. Orduan goaz aurrera, artxibo hau kargatuko diot, PowerPoint hau, eta hemendik esango diot ateratzeko galdetegia, ia zer egiten didan. Bale. Esango diot, orokorra nahi dudala, general, nahiago dut dana nahaztatuta. Eta hemen, nik uz daiteken bezala egin dit testa, hemen dabil egiten ondino, orduan orain egingo nuke kopiar pegar Word batean, nik por si acaso ebaluatuko nuke gainetik ia eman dizkidan erantzunak egokiak diren ala ez, eta egokiak izatekotan, baten bat igual aldatu behar dut, kendu, beste bat gehitu edo dana alakoa, galderak ditudanean esango nioke, beste prompt bat. Quiero que me lo des en un archivo para cargar en el Moodle. Necesito que sea formato GIF. Aber zer egiten dira. Eta orain emango diot beste prompt bat, nahi dudala GIF formatuan ematea Moodleen igual izateko galderak. Orduan, eman diot, aber esaten didan. Eta gero joan bar naiz ona, galdetegira, sortu dut galdetegia, hemen banko de pregunta zen, eman behar diot importar, bai? Orduan hemen, artxibo batetik importatzea, goaz ikustera berzer egin didan, hemen
Hemen, gift. Sí, esaten dit. Ezin duela erabili Python, baina bai ematen dit gift. Beitu, hemen dago. Bea banco de preguntas sin importar y formato gift. Berak ematen dit ja zuzenean. Eta orain deskargatu beharko nuke. Ez dituzten deskargatzen eman behar diot kopatzeari, haber usten didan un documento descargable. Ematen didan eta zuzenean deskargatu dezakedan. Bestela, eman beharko nuke kopiar pegar, baina zait gustatzen horrela egitea, ze aurrekoetan arazoak eduki ditut. Orduan nahiago dut, berak ematea niri gift formatuan. Ez dituzten. Itxaron beharko dut, ze ez dituzten. Ikusten dugunez arazoak izan ditut, ze ez dit ematen deskargable moduan, eta ez naiz kapaza izan hau gordetzeko, orduan esan diot. Por favor, descargalo en un gift, berdina jarri dit, eta azkenan jarri behar izan diot. No sé cómo guardar con codificación UFT8. Orduan, berriro ere azaldu dit, baina ez naiz kapaza izan hori gordetzeko, eta orduan esan diot, si usas el Word, ¿cómo se hace? Eta orduan berriro azaldu dit zelan egiten dan Worda erabilita. Eta pausu hauek jarraitu ditut, eta saiatuko gara berriro ere artxiboa sartzen. Lehenik eta behin jarri beharko diot hemen formato gift, giftean egin dugulako, hemen sartuko dugu galdetegia, azkenean hori jarraituz, gift sartu dut, eta ikusten duzunez, importando las 25 preguntas de este archivo. Eta hemen daude 25 galderak. Orduan ematen dio jarraitzeari, eta hau galdera ja badaude sartuta galdetegian. Orduan eukiko genuke, galdetegietan, Moodlean sartuta, eta gero sartu beharko nituzke, hemen kargatu egin ditudanak, baina orain sartu beharko nituzke galdetegi horretan ni nahi ditudan galderak, bai? Joan beharko nintzateke azkenengo horri aldera, eta hor topatuko nituzke galderak. Eta hau da dana, hau da nik gero ikasleekin landuko dudan galdetegia. Kargatuta ditut galderak hemen, banco de preguntasen, orduan orain ematen diot agregar pregunta, hemen ere agregar de banco de preguntas, eta orain egin behar dudana da klasifikatu. Zenik deitu diot promociones en el punto de venta, aplicar filtros, eta hemen daude gure galdera guztiak, 25 galderak. Taka. Usten dian añadir preguntas, sartu dizkit, hemen ikusten dugunez 20 arte daude bakarrik, orduan sartuko ditugu beste 5, daudela bigarrengo orrialdean, orrialde honetan daudenak, eta aukiko ditugu ja hemen gure 25 galderak. Orduan, emango diogu gordetzeari, hau sartuta dago, sartuta daude galderak, eta aukiko genuke gure galdetegia. Joango ginateke ona galdetegira, eta hemen ikusten dugu, vista previa, 25 galderak. Eskerrik asko, eta hau izan da dana.